Lehenik eta behin, mila esker gonbidapenagatik, eta bigarrenetik, meritxua daukotzuela, ostiral baten 7:00 niri entzuten egotea. Eta hori eskerrik asko, behin hori esan da gero, ingauna da apur bat hitz egin, Lino gunearen espazioari buruz, ez? Egon da prozesu luze bat, aldez aurretik, hainbat tailer egin ditugu, ikastolako partaide askokin, eta gero izan hor proiektu bat, proiektuaren azalpenak eta guztori, eta behin gauzatu da, eta oin ikusiko zelan funtzionatzen dauen espazio horrek. Lehenik eta behin, hasi aurretik, gu estatuko litzaidaka aipatzea, bi izati eukiko dauela gorko itzaldizak. 15 minutu izango dira, bestistea izango gehiago, 15 minutu eta listo. Lehenengo puntua da, nolako ikasleak atera nahi ditugu ikastolatik, eta gaur egun gerotik garrantzi gehiago dauko horrek, ipar ez galtzeko, eta bigarrena da nolako espazioak eskaintzen ditu espazio berri honek, ez, Lino guneak. Lehenengo atalakin joaten gare. Honekin ez do nahi do, ez naz luzatu behar larrei, jamen daz, input asko edo perfil asko ikastolatik irtetzen da nien ikasle bat, baina hau jarri dutena beti gustatzen zaidalako, HH dalako guztiaren hasiera. Ez bakarrik 18 urtekin nolako ikasleak irtetzen dira, baizik eta HH-tik hasten da guzti hau dana. Horretxe importantia etapa hau, bai esmalteriakoa, bai linokoa. Eta behin hori esan da, hasten garena da espazioa ikusten, ez? Esan bezala, ikastola bat egoteko importantia di ikasleak, irakasleak, hezkuntza materiala, gurasoak eta bebai, baina beste elementu importante bat dana da eraikinero espazioa. Beste hizkuntza badalako, eta da hizkuntza bat berarekin hitz egin itzen dalako, eta bera be guri ezitu egiten gaitu espazioa. Eta Lino guneak ditxuna die oinarri honetan, oinarritu gare gauzatzerakoan, ez? Lehenena da, konforte eta konfiantza eskaini bidauela, bigarrena izango zen, segurtasuna eta osasuna bertako erabiltzailea ematia, hirugarrena da, zena gainetik ikusiko, atal hori, ze metodologia aktibotarako dauen prestatuta eraikina, eta denbora eta erritmo biologikoak, hori gainetik bakarrik ikusiko dela. Farten bagare konfortera, ikusiko zuen, eraikin hone bai emuten dauela konforta erabilera aldetik, ikusiko zelan, baita termikoki, badokolako instalakuntzatzuk ez delako ikuste, zori irradiatzai bezala, albidetzen dauela konfort hori, baita akustikoki bebai, dauela pentsatu da alik eta akustiko oberen edukitzia espazio horretan, eta beste hainbat elementu. Baina importantia da. Ez da ja lujozko gauza, baizik eta eraikinak eskaintzen dauen oinarrizko gauza bat. Konfiantzan sartzen garenien, dala esparru oso importantia, azkenien konfiantza ze da, ni guraso bezala nire seme alabak izten baditxute hemen, bertan dauen irakasliak, bere edoze gauzak gertatzen bazaio nire seme alabari, berak nik hartuko nuen jarrera berdin hartuko dugu, eta horrek konfiantza bat emuten duz. Hori izango zen pertsona irakasleak emute oskuna. Baina beste bat bebai da, espazioak zelan transmititzen gaituen konfiantza hori, ez? Eta hori ikusiko. Larriena sartu behar, baina hau da plakitzen emozioen gurpila. Oin bogan dau Walt Disney katalauen bi perikulak, ez? Emozioan ingurukoa. Eraikin batek be hori emunitzen dau. Eta hau diseinatzerakoan, daukabena die, ikuste osuen sortzi emozio, oinarrizko emozioa die, jaiotzez ditugunak. Jaiotzen gare eta sortzi emozio dugu. Eta Walt Disney perikul hortan hori da bilera ikusten. Hau da plakitzen gurpila eta sortzi emozio hori daz, eta espazio honek sartu aurretik ja aurrikuspen bat ematen digu. Horregatik dauko koloriak eta ate horrei kolore bat emuten dago. Esaten dago zerbait da bila hor gertatzen, aurrikusi egiten gaitu. Eta gero bai kolore horreik postasun bat ematen dit, ez? Azkenien, bi emozio horri lortzen baditzu, daukatena da, kortasun baten, kaixo, paso, ja. Segundotxo bat, Jopala.
Bale. Bai, jarraituta Plukitzen gurpilarekin komentatzen nabi da, espazioa konfiantza bat inbudu. Orden hurbiltzen garenien ja, linok eraikinera, ateetan kolore batzu daukagu, zerbait aurrikusi egiten gaituela. Izaten bazan fatxada isil bat, ez hauen aurrikusiko ez. Baina honeia zerbait esaten digu. Eta koloreen arabera, postasun hori, ematen diguna da, bi emozioen baturarekin, baikortasun bat. Eta ja, eraikinera sartzen zenien, konfiantza ikusiko zelan lortu dan horrekin, eta postasunekin itxasunen muten dagoela eraikinak, ez? Horreiti dago hemen lanketa bat kolorearekin, simbolismoarekin eta mezu horrik helarazteko bertan sartzen dien nahi. Eta sartzerako ikusten mozue zumitza, azkenin hori da keinu bat, hau da, lehenengo ikastolak eta dakitxamen be, 60 hamarkadetan sortu zela. Hau da, Elbida Zipitrian etxia. Lehenengo ikastola horrek landestino asazienak, eta ikusten dana bere etxian be zumitza zakola jarritza, ez? Azkenin da, euskal tradizioko elementu bat galtzen joan dela, eta lehenengo ikastoletan be agertzen zela, ez? Eta hori be, konfiantza bat, tradizioa datorrela atzekaldetik. Eta hori be, adierazten nahi da, osarreria. Bai, gero konforta eta konfiantza ikusitza, pasatuko gine segurtasun eta osasuna, eta esatia gure inguruan ditugun naturalak, alik eta naturalena diedanak, alik eta kutsadura gutxien botaten dagoela, bai, egune bate faten bada garbigunera, baina importantiena da bere barne giroa oso osasuntsua dela. Osea, da zela oso partikula suspensioko oso gutxi. Material dana alik eta naturala izan. Bai margua, bai lurra, bai zapaixa, dana fan dana da alik eta osasuntsuena izatea. Hau esmalterian ingauen, oskoletik hori sinizketan gaulako, eta pandemia garrazoien musozku. Eta esmalteria, hildo berdina jarraitzu da, eta linon berdin jarraitzu da, bez? Oso osasuntsua da, bere barne girua. Gero hemen, aipatu ingot, bada ni honekin hasi nintzen nien, da zena die zenak, azken lehen egon asko komentetan, psikiatra batekin lanien egon nintzela, lehenengo ikastolak eta sortzen eta asko ikasi nauen, eta berazoko eredu bat, zenan inguru. Zena da, jaiotzez ditugun erremintza batzuk, pizten diela, gure bizitzako momentu konkretu batzuta. Zen horrek garrantzitsuna pizten die, bat, eta 6 urte bitartean, esmalterian zati handi bat itzen da, baina linon bebai. Eta linokoa ikaslea die, 4, 5, 6 urtekoa, eta hor zaintzako zena sortzen da, beste batzu laguntzia, empatiaren sentimentu hori azten da sortzen, eta horretxe be koloriakin eta hori be nahi daula transmititu, ez? Eta beste bada sexurako zena, horretxe be da zela txoko pila bat. Bori elementu natural baten bezala fateko gure buru ezagutzen, ez? Horretxe ikusten mozue txoko pila bat da. Da, gehien bat, elementu honi joateko. Eta horrek ez da nahi esan, esmalterian piztu dien zenak hemen ez dienik landuko. Baizik eta jarraituko gona da, ibilbide natural bat bi eraikinetan. Eta gero metodologia aktiboak, ez? Ja pedagogian, dana hortara bideratzen daudiela metodologia aktiboak, ikasten ikasiz, ez, importantia dela izan bari pasiboa gure garekoa, oin dana da ikasten ikasiz, ez? Eta aurre hezkuntzan arrunten izaten da metodologia erabiltzea die proiektoka eta txokoka. Eta ikusten dozen bezala eraikinen da txokopila bat, irakurketa txokoa, matematika txokoa, eraikuntza txokoa, simbologia txokopila badauko. Hori da, injauen autu horeretik ikastula metodologia horrekin. Eta eraikinak itxegotzena da horrei, erantzun bat emun, txokoak alik eta hobekien banatu eta alik eta gixen aprobetsatu espazioa. Eta gainera, metodologia honi dauko gauza polis bat, ikuste zuen, hemen da zena da, beste ikastolaten injakoa, baina planeo beti asko gustau izan jat, hemen daz txoko desberdina. Daz, 4, 3 eta 5 urteko umiak, daz 6 gela, ez da ikusten, baina da zena da, txoko pila batutan banatuta. Eta zergaiti da importantia txokoka antolatzea pedagogia bat? Beti esaten, hemen 3 urteko ume bat egoten bada, eta eraikuntza gune eukitzen badau, hemen da 5 urtetakoak, eta hemen daukiena da leguak, dala beste eraikuntza mota bat. 3 urtetako bat, eukitzen badau jakin mina, egunen batean etorriko da mendiko lan, txango txiki bat ingo dau, eta fango da gauzak ikusten, eta heldukona da legua txokora.
Hor ikusiko dauna da, beste pieza desberdin batzu da zela, eta 5 urteetakoak ikusiko dago 3 urteko ume hori, eta eurak hasiko diena lantzen da, ikusiko dauen zaintzaren zena. Hasiko da ume txiki hori zaintzen, eta erakusten zelan funtzionatu. Eta horrengoko egunien, gerado janin 3 urteetakoak, bere lagunei komentaukotze, ze ikusi dauen hemen, etorriko diedanak, eta hemen dabiltzen adie sortzen harreman honek. Ez batzu zaintzakuak, beste batzuk ezagupenak, eta importantiena da. Bat da, guzti horrez, aparte, autonomia dabiz lantzen, euran kabuz leku batera joatia, eta beste bat izango zena zen, erabakiak hartzeko ahalmena bebai. Nik ara nahi do joan eta joan. Eta horri, txokokako sistemak albidetzen dago. Eta horretxe da importantia adin txiki batean. 18 urtetan heltzen garen eta zen nahi dozu ikasia mendik aurrera. Trebatu manaz, autonomua izaten eta erabakiak hartzen, 18 urtekin errexaukiko nire gara izan baino. Ez hotzuen erakusten hori, heltzen zen eta zen nahi dozu ikasi. Ez dakit, zetxetzekulu ez dut hartu erabakirik. Ez importantia da txikitxatik guzti hori atagatia. Eta gero bebai ekarri dutena da, testu hau Santiago de Molinana, dala gauza txikin arkitekturan ataratakoa, eta guzti da jaten testu bada pedagogia honekin batera doialako. Eta hitz egiten dau txokoan inguru. Txokoak uko egiten dio kanpoari, unibertsoari eta bakardade trinkoa eskatzen du. Helduen mundutik bereizteaz gozatzen den bitartean. Eta hori metxikinentzat oso importantia da. Txokoetan da zenien, eurak munduen sartzen die, eta helduaren begiraldune hortatik irten itzen die. Eta importantia da, ez talako zerozua, beti norbaitxe zure begire gotia, ez? Irakasleak egon bidien, baina gelditzen badiolako margen baten, beurak geixo gozatzen dago. Horretxe importantia da, pedagogia hori txokoka egiteana, ez? Ume hori astraitu itzen dalako. Eta behin hori esan da, bai sartu garena da ja linogunean, apur bat izan diolako zertzelada batzu, nundi datorren guzti hau dana, eta hori ikusiko zelan funtzionatzen dauen, ikusitzako guztiaz, ez? Daukona da 5 gune, joangoaren ikusten, eta hemen hasten garen. Azkenien 2 gune dauko, ez, linok, eta landutako guzti hau dana hemen izen da. Lehen izango zen, harrera, guraso txokoa larri ez dau, eta esan bezala, ni hurbiltzen nabilenien ja, ate gorri berde horrek esan du zerbait dabila gertzaten eraikin hortan, ja horrik ikuspen badauka zerbait dabil gertatzen, gainera alegria da, eta sartzen hazen ja konfiantza hori azten da transmititzen eraikina. Eta hori izango zana zen, harrera. Eta gero ikusten duzela, eraikin dana guztiz irekita do, zirkulazio libre badauko. Eta hori izango zen beko zatisa, ez? Daukola beste sarrera bat. Edozein momentutan eraikina bi zatitan mozten da. Atea hau itxi egiten da hor dauena, eta hau bihurtzen da autonomua, eta beste guzti gabe autonomua bihurtzen da. Eta hau izango zen harreria berez dauena, ez? Sartzen gare, zumitze ikusten da, eta hemen dauko 4 urtekoak, ero 5 eta 4. Eta hemen da eskako danak, eta ja itxotena da aldaketea kanpoko erropetatik, barruko erropetara, eta ja espazio pedagogikoa sartzen az bertara. Eta esan bezala, naiz eta sarrera individualak eduki, 2 guneak elkartuta daz atzeti daukon pasillo horrekin. Zirkulazio librerako prest da berekina, ez da mozten. Sarrera independientea dauko, baina gero biak komunikatuta daz, azkenien esan dobelako. Autonomia, zirkulazio librea eta guzti hori ahalbidetitzen daula. Eta hemen izango zen beste harreria. Pationtara, arratzaldetan beste erabilbera bat eukitzen badau. Gero, zutondo erazkoa izango zen irakaslia egongo da lekua, beti esagatoria, junia enea bezala da, lehendakarian undau, irakaslean txokoan undau, bori da, ez? Eta hemen ikusten dut txoko bakotxan unda zen, irakasle bakotxan un egongo dan, erozein izango dan, bere referente espaziala. Eta ikusten dut gune bakotxien daz, hemen daz, 3 gune, 3 linea, eta bestaldien egongo ziren beste 3, bat, 2, hau da bat, izango zen, eta hemen goizen dau, 6. Eta gero jamen hasiko gitzen izango zen ikasliaketan unitzen dabien euran ikasketak, ez? Gu deitza hotzaula kobazuloa. Eta kobazuloa ibiltzen gare bakarka, ero lantaldeka lanien.
eta kobasulo horreik egongo die txoko desberdinetan banatuta. Eraikuntza txokoa, plastika txokoa, irakurketa txokoa, jola simbolikoaren gunea. Eta eraikin honek ez dauko guren inolako pasilloi, ez da bikei murrizten dauena dana, eta dana da zirkulazio libre bat, ahalik eta gehien ahalbidetzen dau txokoak espazio guztian jartzea. Bere errentagarritasun espazio oso handia da, ez ditugulako banaketak. Bai, hau izango zen hemengo gunea eta goiko pasilloa. Eta gu beti jartzen dagoena da bizipoza, ez? Ero bizitza. Lehenengo puntu izango zen bizipoza, ikastola be ondo pasetan etorten gare, ez bakarrik ikasten baizik eta gune bat egon bida ondo pasedako, ez? Eta hone be badoko bere gunea. Lehenengo bizipoza izango zen gu deitzen dut zauna, auzo Agor eta kalea, eta izango zen merkatua bezala. Ni eraikinetik pasietan nabil, lau urteko, ero bost urteko muti, ero neska bat bezala, eta nabien ikusten txoko desberdinak. Izango zen buruen merkatu baten, fruta denda ikustea, arategia, peskadeixia, guroten dana, eta nik aukeratzen dut, eta hor jazten aslantzen, nire erabaki, ahalmena eta autonomia. Eta guk lan irudikatzen dut beti ikastola, ez, merkatua bezala. Eta berdinetara joaten gare, eraikin dana irekita dauen bezala, merkatu baten ematen dudan ibilbide bezala, eraikina guzti hori den albidetzen dago. Txoko danak ikustu hau zedazen, eta irakasleak adosten daunin ordutegi baten barruan, nik aukeratzen dutena da, ze txokotana joan. Eta okupatut egoten igual ezingona sartu, eta imikoten empatia, eta nire frustrazioa ikasi kudeatzen, ez? Guzti hori dana albidetzen daula espazionek. Eta azken izango zen eskua zikintzen, ez? Bai dauena da, aukera bat, da zela bi eremu honek, da zela gehiagoa, garatuta, urarekin jolasteko, araiarekin, zikinien ibiltzeko, nire esperimentazio guzti hori danak itxeko, ez? Ikusten bozio edana be azule jauta dau, askoz be esperimentazio ludiko hauak, ero atxekin hauak itxeko, ez? Hortarako be prestatuta dagoela. Eta gero be bai daukona da egitura batzu, izaleken bezala motrizidadia lantzeko, ez? Ero psikomotrizidadia. Izango ziren, eskumako egalien ditxugun plataformia, goizen gauzatzuk itxeko eta azpikaldien daukobena da horrelako simboliko bat, gero be bai daukobena da pasillo hau umientzako txokuakin, euren gauzak eta itxeko, eta hemen be bai dau beste txokoren bat, euren intimidadeak eta egiteko, beste pasilloa dau, be bai umientza eta adostuta, beste txoko batekin eurak ondo paseako eta sarreran ze gertatzen den ikusteko, eta azkeni daukobena hor dauen arrapala be bai, erabiltzeko, azkeni motrizidadia, psikomotrizidadia lantzeko. Eta hau izango zen guztiaren batuketia, zelan dauen antolatuta, txuri da zen elementua komunak die, ero biltegixak, eta komunak daukiena da, 360 gradutako bizibilitate bat ikusteko eraikin dani eze gertatzen da, eta irakaslea be ziur sentitzeko norbaitxekin komunera joaten bada ikusteko ze gertatzen da, ez? Alde hortatik be oso gardena dela eraikina, dan ikusten dela. Eta horre be ikusi gomeza hor ikuspen aldetik be, baikortasun bat emuten dagoela. Eta hori izango zen, bestaldia, ez? Esan bezala, hau da prozesu bat, 2017-18 urte zala, hainbat talerreta ingitxunien, hau esmalteriako argazki bada, boindala 6 urte esango dauen, 6 urteko argazki bada horeretik ikastolakoa, gaurko izien berreskuratu indotela, eta hau esan da gero, izen da danon prozesu bat, ez da izen eria, ez eskolena, izen da irakasleena, zerbitzuetakoa, zuzendaritzakoa danen prozesu bat izan, eta emaitza hau izen da. Eta hori esan da, eskerrik asko eta placer zuei espazio hau itxia, vamos, eskerrik asko. Zuen. Listo.